Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza, el secreto está en la masa. Egiz izan ba kostaskune aiati, eta da bueno ba ekipu fisikamente bastante ondo egon zan, eta bueno, gero urango letorri izan da, handik aurra ba importante izan zan ba ekipun reakzioi. Harin enpata gendu lako, da bueno, atzanein ba ekipu bai golak sartzi, bain jarra moetzelako. Bastante gorrera izaten pretemporadi, atzanein pilo bate entrenamiento egunero, eta atzanein igarretzen da, ba, bueno, ba, partidutan ba ondiokan kostatzen askule ez, ba, baina bastante karga dara golako gainin, baina, bueno, uste eta ondo etorreko askule bai, nirite bai, talde guztiai eta bueno, ba, espero balizio xati ez, temporadako, atzanin importanti temporada irelako eta ondo azti. Hombre, atzanin kumpli berdi zen gauzati eta ontsina tokaten da, eta bueno, ba, Austria eta Eskozire tokasen bono juti. Beste partio politxo bat akaguan raien kontra, eta bueno, ekipuke alako gauza peine berdau, eta da bueno, ba, on tokaten da berta juti, baki hau viaje gorrana, baina bueno. Gaur biharrera eta bueno, ba, kumpli berdi zen gauzatiz. Importante dire lehenengo mailako talde kontra jokatzi, ba bueno, ba jarrin muartzen juteko eta Rayo Moruko talde bat, ba bueno, ba Folin ondo jokatzen da bena eta talde politxe ez, gauza gitxiaz, gauza askotzen daben taldire. Eta argiran ara, ba, bueno, ba, eta kauan guzti momiko gula, ba, antxinan rai irabazteko, ez? Hemen urtetik urtea, jente barri xaia tentokakora, jente barri xaiakora, eta, ba, bueno, ba, on, zentralak, aiari zen morun, ba, bueno, ba, urrengo guna delantero gaiak hori, atzanin, gero biharan parte bata, eta hemen bakotxak argiran ara, ba, demostran berda bela, ez? Jokatzeko. Eta hortik aurra, bueno, ba, taldiai launtzi bara batzain importantien hausera, arre sumate atoz, eta bueno, ba, konfixantzisi totala, eta bueno, ba, espero ba, taldiai launtzi, eta eurat agixene gauzak etxite, eta bueno, ba, ia gauzak ondurte etzen.